Baina bai, horregon zan momentu bat, guretzako adibidez, ni hasi nintzenien, agosturtekin, goratzen az, ejemploek zer ziren, la insurrección irlandesa del año 23 uste zala, da horrek, insurrezioak, orduen, gure estrategia zan insurrezio bat egun behar zala, herria atzatuko zala egun baten, eta preparatu behar zirala kuadroak eta militarrak hori insurrezioa burura eramateko, ez? Esan taktika, bildurra, edo terrori esartu bestieri eta bildurtzea, esan hori, ez gendun horrela ikusteko, ez? Eta gure taldea hortan zertu zen. Gero, Xabi Etxebarrietekin Quinta Asamblean hori aldatu egin zan bai, ez zegoen argi, gero aztik gogortu egin da hori, baina orduan ez zegoen argi. Baina Frente Militarren bete beharrak ziren, batez ere, jentie preparatu eta gero, egin behar bazan atrakun bat edo lango gauze, medioak lortzeko, egin, ez da? Baina esan taktika, esan guarda horiek eta zero txibatuari beha ez gendu zenek, kotxe erre eta lango gauzek, baina batez ere teoria esan entrenar gente eta propaganda armada. Gero, garaiko herria hartzea adibidez, hori zen un acto de propaganda armada, ez? Gentiri irakusteko, bildurrak entzeko, desan ez, egin alduguz beste luze asko. Ikusi, gugu gatozuna armakin, eta herria hartu dugu, eta inor ez tebi harrapatu. Eta horrelako gauzak, eta gero bai egiten gendu zen, adibidez igorren, guardia zibilen kuartela. Hori inguratu eta kopau, ez? Gabe baten, eta arrimatu euren inguru artea, baina disparatu gabe. Armakin, danak armakin, uniformiekin, da baina ez gendu zen tiroketzen. Igual, guarda zibil pare batek sorprenditzen bagaituen, kendu armak, eta baina gero berriz emoten gendio zen armak, esan eurek esan bilen. Karo, eurek ere ez daten bat ziren, desarmatuak izan ziren da, kuartelien kastigu egun zerien, ez? Orduen, horrelako gauza egiten dugu. Eta gero, mendian, gure teoria esan, bagenekien guk ez gaudela Kuban edo Vietnamen zegozen modura edo Txinan, ez? Jente gehiena baserritan bizizan, eta hor zegozan iraltzaile posiblea. Guretzako mendia esan toki bat mobitzeko. Gu mendia ezagutzen gendun ondo, guarrazileko orduen ez zeuk ezen medio asko ere. Lan roerrek, herikotea begitxi. Eta orduen, guk egiten bat duen ekintza bat oinaten, mendiz etorten gina sortzara da inok ez dut orduen, hori zan teoria. Da gero, teoria hortan, niak hortan ez, Maoren gerra guerrillas, Tubako gerra guerrillas zeiren liburua, horrek gauzakin, hor intentantzen gendun beste teoria bat gure herria entzako, ez? Ze gordinez garbi genduen, ez gendun indarrik ejertzito espainola menperatzeko, hori gure eskuetan ez zegoen hori indarra, baina zan jentie preparatu, eta orduan igual egiten gindu zen enboskada, mendilean, edo uniformeakin eta armatuta eritzen ginen mendilean, akortanaz bat, belatxegitatik mugarrara, gu talde bat, Eusebio eta ni eta Javier eta Luken, eta beste aldetiz zen oinatetik armatuta, gabaz urten da, kabra eta beste talde bat. Orduen, zain, guk arek, ez genekin mugarra nondi saltoko ziren, baina arek enboskatu behar, ez? Horako, joko militarra ziren. Eta horrela ikasten dut. Baina, gero eta gehiago ginean, baina, bukatu zen gauza, Manzanaz izutenien egon zen represio gogorra. Egon zen Gipuzkoan represio gogorra, eta haren konsekuentziz, seiet berandu hau, harrapa
oinatin eta Mondragoien harrapa zituen, da handik desobra ez zuten.